Hemendiko hurbil bi urratxetan edireiten da Azalegiko karbia. Eta han bizi zen garai batean herentzuge. Herentzuge kabale beldurgarri bat, mustro bat, batzuek erten dute hiru buru bat zituela, bestek zazpi. Eta han bizi zen laborariak beldur ziren haren, zeren garai batean, sasoin honetan bezala, udaraan galtzen ziusten kabaliak, zeren bustana karbian barnean zuen eta harrapatzen zituen mihiaikin behi eta ardi eta irresten. Edaten ere ikusi dutenek erten zuten, bustana guano puntan zuela eta errekan apura, errekan edaten zuena. Eta behin, dena beldur ziren, salbu etxe batetako Shibali, deitzen zen motiko batek, Shibali, Shibalie, salduna, arek deliberatu zuen erentzugearen garbitzia, ezestatzia, eta arribatu zen. Eta hor ikusten da Shibali, beti San Miguelek beti agertzen da argazietan edo estatuetan, elizetan, arralaren. San Miguelek jarri zuen garaitu herentzuge. Eta hemen bi urratxetan gibelian bada kapera bat, bazen San Miguelen kapera, enetako badu zer ikusteko delako herentzugearen hiltzearekin. Orduan, hori lurreko herentzuge. Eta orduan, garraitu zuelaik herentzuge, herentzuge polborarekin sua eman zakon, tripa sutan zuen, egarriz, joan zen altzukun gainti, hantzak ikusten dut likuak, altzukun gainti joan zen itxasurat, eta han, iteko ihanan behera joaiten zelaik, bustanaikin tifli-tafla bagastak hausten zituen. Hori da Siberoko ipuin bat, baina Europa guzian, Kokasian eta denetan Grezian hori da ezagutua dena ipuin hori. San Juan evangelistak koba zulo batean, Greziako ugarte batean idatzi zuen beren apokalipsa. Eta Andere de Namariz epistolan entzuten ahal da apokalipsako ipuin hori, baina aldi guntan da goiko goian pasatzen da, zeren Andere de Namaria bere aurraikin handa luran gainean da eta bere ilargia du diadema bezala eta herentzugeak nahi du jan, umea, aurra nahi du jan. Eta bustanaikin lurrerat botatzen ditu izarrak, ikusten duzue, metafora, hemengo bustanaikin bagastak eta harrek bustanaikin zerua izarrak erortzen dira. Horrek ernahi du, nahi balin badira gauza zonbait sakondu, nik hasteko sakontu nahi balin badira gauza zonbait, hasteko baliagarri da apokalipsan edo Biblian idatzik diren gauzak eta entzuten ahal direnak. Horregatik egin dut melodia bat, Agur Maria, Siberotarez, kantatzen ginuena, interpretazione bat maiten dut. Agur Maria, gracias betia, jauna da,